Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon eta ongetorri Otsailaren 14ko saiora. Gaurkoan elkarrizketa bat izango dugu eta kolaborazio bat. Gainera, osteguna denez, parlamentariak ere edo haien iritziak ekartzen dizkizuegu. Orduan esan bezala, elkarrizketan Imanol Pascual izango dugu, ELA sindikatutik etorriko da, Otsailaren 1etik greba mugagabean daudelako Navarpluma konpainian. Eta hori da gaur jorratuko den gaia elkarrizketan. Jarraian kolaborazioan Angel Recalde, Navarralde elkarteko lehendakaria izango dugu, eta orain ateratako memoria lekuak liburuari buruz hitz egingo digu. Hemen kolaboratzailea dira esan bezala, eta orduan aspaldi antolatutako kongresu baten inguruan memoria zenolako garrantzia duen edo zehazki lekuek memoriarako ze garrantzia duten, horri buruzko kongresua antolatu zuten, ponente ezberdinak izan ziren eta dena hemen bilduta dago liburu honetan. Baina ez da eskutartean daukaten gauza bakarra, ere foruen inguruko ikastaroa martxan dutelako. 6. edizioa izango da aurtengoa eta horri buruz ere hitz egingo dugu gero Angel Recalderekin. Parlamentariei dagokienez, aste honetan pasatako asteburuan Madrilen eskuindar alderdiek egindako manifestazioari buruz galdetu genien. Gero ikusiko dugu zeintzuk dira eta alderdien iritziak. Orduan, has gaitezen gaurko saioarekin. Iberiar penintsulan hasiko gara. 1779an Kadizeko El Puerto de Santa Marian, Guadalete ibaiaren gaineko zubiaren inaugurazioan jendetzaren pisuak eraikuntza hautsi zuen. 413 pertsona zendu ziren. 1929an bestalde, Estatu Batuetako Chicago hirian Al Capone gangsterrak San Valentin eguneko triskantza izenez ezagutzen den sarraskia burutu zuen. Arratsaldeon, hauek dira Otsailaren 14ko titularrak. Farmazialari lanpostua betetzeko deia eginda. Aldi baterako kontratua izango da eta hautafraugen bitartez burutuko da hautaketa. 2 zerrenda osatuko dira. Alde batetik, bata maila baxuagoetan dauden udal langile finkoentzat eta bestea herritar orori zuzendua. Behin betiko txostena dela eta Iruñeko udala Labriteko pasarela eraistera behartuta dago. Konponketa ez da bideragarria, hortaz segurtasuna bermatzeko pasabidea edo pasarela kentzearen erabakia hartu eginda. Obrak martxoan egingo dira. Foru gobernuak departamentuetako hizkuntza planak abian jarriko ditu. Onartutako lehenengo plana 3 urtez izango da indarrean. Enpresa emergenteak bultzatu eta lehendik ezarrita daudenak hazi eta mantendu aldera, Sodenak Nafarroako gobernuaren baimena lortu du aurten 13,4 milioi euroko mailegua jasotzeko. Gobernua Natalia Baliuken heriotzaren auzian sartuko da. Baliuken bikotekidea kartzelan dago behin betiko fidantzarik gabe. 21. korrika kulturala martxan da. Ekitaldi ezberdinak eramango ditu Euskal Herriko 100 txoko desberdinetara. Ekimenaren aurkezpena eginda. Egunkarietako azalak, lehendabizi Diario de Navarra. Titular nagusian aurrekontuen errefusak zentsura moziotik jaiotako gobernuaren amaiera bizkortzen du. Azaleko irudian, Sánchez ageri da, Sánchez hitzik gabe izenburupean. Dena gai berberaren ingurukoa da. Diario de Noticiaseko titular nagusian bestalde aurrekonturik gabe hauteskundeak. Argazkiak Labriteko pasarela erakusten du.
Izenburu honek laguntzen du irudia. Oinordetutako beste lardaskeri bat, 2 puntu. Segurtasun arrazoiek labriteko pasabidea desmuntatzera behartzen dute. Gara egunkariko azalaren goikaldean, irudi batetan Pedro Sánchez eta Carmen Calvo ikusi daitezke. Titularrean hau irakurri daiteke. Sánchez eskuinak eskatutako hauteskundeetarako prest. Beherago lerroburu nagusian hau jarri dute. Konstituzioa dela eta ospatutako auzia, ez barkatu, gaizki esan dut. Fiskaltza defentsioan, 2 puntu. Konstituzioa dela eta ospatutako auzia. Hori da fiskaltzak esandako esaldi bat. Edabide euskaldunekin jarraituko dugu. Berri egunkarian goian izkin batean izateko bikoteak arautzen lehena Gasteiz izan zen, duela 25 urte. Aitzindari eta mugarri, esaten du gaurko atalean ipinitako eduki batek. Horren azpian lerroburu nagusian, ordezko irakasleak oposizioetara derrigor ditzatela eskatu du eskola kontseiluak. Azpian azaleko argazki nagusian, aulki pila bat ikusi daitezke Iruñeko gazteluen parantzan, izenburu honekin. 1000 aulki, 1000 torturatuen lekuko. Nafarroako torturatuen sareak bilera sorta bat hasiko bai du. Alboan zutabe batetan bilduta, albistedo eduki gehiago. Hasteko iritzi artikulu bat. Akusazioek argudio politikoekin ukatu dute auzia politikoa dela gorenean izenburua darama. Azpian Sánchezi atzera bota dizkiote aurrekontuak eta bihar jakinaraziko du bozetara deituko duen. Horren azpian Arantza Gomez Arana ageri da eta bere hitzek osatzen dute izenburua. Aukera oso txikia du Brexiterako itunik ezak. Ekonomia arloa alde batera utziz, azkenengo hau daukagu bekaldean. Kulturan klikaginez korrikaraino. 21. Korrika kulturala aurkeztu eginda eta. Amaitzeko Euskal Herria Irratiko webgunean berri hau nabarmentzen da. 78ko Sanferminetako gertakizunen gaineko txostena argitara atera du EH Bilduk. Alboan beste 2 albiste. Hizkuntza planak jarriko ditu martxan gobernuak departamentu desberdinetan, dio lehendabizikoak, eta horren azpian Maite Esporrin izanen da PSN-ko hautagaia Iruñeko alkatetzarako. Birpasatu dezagun orain Iruña herriko agenda. Martxoaren 29 arte Ingurumen Hezkuntzako Museoan Iñaki Bergararen erakusketa ikusgai izango da. Artzaina tradiziora lotutako bizitza izenburua daramana. Sarrera libre. Gaur arratsaldeko 6etan Iruñeko planetarioan mai ingurua gazteleraz. Mujeres en la ciencia de los estereotipos a la realidad. Emakumezkoak zientzian estereotipoetatik errealidadera. Sarrera libre. Gaur arratsaldeko 7:00 eta gaueko 9:00 Carlos Hirugarrenean arratsaldeko 7:00 dagokienez eta gero gaueko 9:00 Zabaldin performance bat eskainiko da eta azkenik pintxopote bat. Maitasun erromantikoak usteltzen gaitu izenburupean antolatu da dena, otsailaren 14 honetan ospatzen den San Valentin horri erantzuna emanez. Sarrera libre. Bihar eta larunbatean, bihar goizeko 10:00 eta larunbatean gaueko 10:30 Baluarte jauregian, 9:08 pasarela ospatuko da. Bukatzeko bihar arratsaldeko 6etan Itaroa espazioan, 6 eta 12 urte bitarteko ume eta gaztetxoek tailer batetaz disfrutatu ahalko dute. Gazteleraz izango da eta cupcakeen dekorazioa irakatsiko da. Sarrera libre.
Goizean lanbroa eta lainoa, eguzkitsu, hegoaldeko edo hego-ekialdeko haizean nagusi egunean zehar. Tenperaturak berdintsu jarraituko dute. Ostiral goizean lanbroa eta lainoa, eguzkitsu egongo da goi laino batzukin. Hegoaldeko edo hego-ekialdeko haizea ibiliko da, temperatura minimoetan aldaketarik ez edo gutxi jaitsiko dira. Baliteke zenbait tokitan izotza egitea. Iruñerriko berrietara pasako gara orain. Hasteko Noain. Aeroportutik pasatutako bidaiari kopurua 14 igo da urtarrilean. Osotara 15.329 izan ziren. Terminal honek urte osoan zehar Madril eta Frankfurterako konexioak mantentzen ditu. Uda garaian eta zubiak daudenean hegaldi bereziak eskaintzen dira. Eta hori da guztia Noaini dagokionez. Goazen orain Oltzako zendeako albisteak birpasatzera. Gaur otsailak 14 ostegunarekin korrika prestatzeko bilera bat gauzatuko da arratsaldeko 7etan Oltzako zendeako udaletxean. Orkoien Oltzako zendea, Etxauri, Zirritza eta bertako elkarte bizilagun eta udaletxeko langileriari gonbitea luzatzen zaie aipatutako bilera honetan parte hartzeko. Ez da berri bakarra zonaldean, 6 eta 24 hilabete bitarteko umeentzat igeriketa ikastaroa eskainiko da eta martxotik hasita maiatzera bitarte. Izen ematepea irekita dagoeneko eta otsailaren 22an itxiko da. Informazio eta xehetasun guztiak hurrengo zenbakietan 948-322-310 edo 620-148-224. Baita oltzaleku.com webgunean ere. Bukatzeko Iruñeko albisteak. Sarasate pasalekua Iruñeko zentroan kokatzen da. Ohiko irudia da beraz iruindar gehienentzat, baina noraino ezagutzen da bere historia edo berezitasunak. Hori jorratuko du gaur Javier Mangado adituak eskainiko duen hitzaldian. Ikusi, entzun eta txalotu zikloaren baitan antolatu den lehendabiziko ekintza edo hitzaldia izango da. Zabalguneko Zibiboxean izango da arratsaldeko 7etan aipatu den moduan gaur otsailak 14. Ez da gaurko hitzordu bakarra hala ere. Arratsaldeko 6:30etan Kondestable jauregian demokrazian sakontzeko praxi feministari buruz eztabaidatuko da. Euskal Herriko Unibertsitatean irakaslea eta ikertzailea den Jone Martinez Palaziosen presentziarekin sarrera doakoa izango da eta esan bezala gaur otsailaren 14an. Bestalde bihar otsailak 15 ostiralarekin Rubiken kuboa egiten ikasteko doako lantegian apuntatzeko epea ireki egingo da. Gazteriaren etxeak antolatu du eta martxoaren batean gauzatuko da. 12 eta 20 urte bitarteko gazteentzat da ekintza hau, beraiei zuzenduta dago, eta martxoaren 2 eta 3 ospatuko den Rubiken kuboaren 3. Open Iruñea deritzon txapelketari begira motorrak berotzeko balioko du. Hau da guztia bai Iruñari eta bai Iruñerriari dagokionez. Bueno, argi dago manifestazioa ez zitzaiela ongi atera, baina kontuan izan behar dugu estatutik eta Europatik badatorrela inboluzio demokratiko bat eta hori ez dugula gutxietsi behar. Baina gu hemen Nafarroan badakigu aldaketaren martxan gaudela, badakigu aldaketan sakondu behar dugula horri aurre egiteko, kontentzio lana egiteko eta gure ibilbide propioa dugula eta orduan ikusten dugu hor daudela ultraeskuindarrak noski eta beraien diskurtsoa zabalduko dutela eta saiatuko dela zabaltzen, baina guk hemen baditugu gure tresnak, badugu gure aldaketa eta baditugu gure kontentzio lanak egiteko motiboak eta moduak. Bueno, naiz eta azkenengo manifestazioan
haiek nahi zuten, baino jende gutxiago bildu, desente jende gutxiago bildu, eta pentsa dezakegu haientzat decepzioa eta pintxatzua izan zela. Nahiz eta, zorionez egoera horretan egon Madrilgo manifestazioan, kezkaz ikusten dute ultraeskuindarren egoera, oso harrotuta daude, oso mezu gogorrak eta erasokorrak bidaltzen ari dira etengabe, gezurretan oinarritutakoak handi batean, eta kezkaz ikusten dute egoera hau eta haien jarrerak. Argi dago UPNek ez duela eskaintza politikorik Nafarrentzat eta Nafarroarentzat, eta oso galduta dabiltzala hor boto eskuindarrak eskuratu nahian. Erabat galduta, azken finean ezin dugu ahaztu UPN sortu zela abertzaletasunari, euskal abertzaletasunari hain zuzen aurre egiteko, eta gaur egun ezin dugu edo ezin gara harritu ikusten baldin baditugu Espainiaren batasunaren aldeko manifestazio batean. Ze iruditzen zaigu, ez daukatela eskaintza politikorik, ez dutela ezer esaterik Nafar jendeari, ez dutela hori ezer egiterik, eta orduan oso galduta daudela eta erabat desesperaturik boto eskuindarren bila. Penagarria, egia esan da. Manifestatzea, haiek esaten dute Espainiako batasunaren alde, eskubide osoa dauka edo nork, Espainiako edo nongo batasunaren alde manifestatzeko, baina hori egitea ultraeskuindarrekin, Nafarroako autogobernua murriztu edo kendu nahi dutenekin, eta giza eskubideak, desde luego, errespetatzen ez dituzten alderdiekin, oso penagarria iruditzen zait. Hor ikusten dudana, benetan irtenbide seriorik planteatzeko asmorik eta gaitasunik ez duela iruditzen zait. Elkarrizketaren alde daudela, esaten dute edo PSOEk esaten duela elkarrizketaren alde dagoela, baina gero ikusten dugu benetako elkarrizketaren alde ez daudela. Azken finean dena planteatzen dute marko konstituzionalaren barruan eta Espainiaren batasunaren barruan. Eta hor ikusten da ez dagoela intentziorik benetako irtenbiderik emateko. Orduan, azkentian, ezin dugu ahaztu, PSOEk esan zinean, 115garrena babestu zutela eta horren alde egon zirela. Orduan guk ikusten dugu ez dagoela asmorik, ez dagoela irtenbide politiko, behin betiko irtenbide politikoa aurkitzeko, planteatzeko, eta bide horretatik jarraituko dutela, irakoketa politikoa. Ahul ikusten dut, Sánchezen posizioa ahul da, eta ez da gai izaten ari honi buelta emateko, ez? Ahuldade posizio horretatik abiatuta, elkarrizketaren bitartez eta akordio, ezberdinen arteko akordioen bitartez, igual indartu atera alko litzateke, ez? Baina momentu honetan ez da gai izaten ari honi buelta emateko eta gehiengo zabalak eta anitzak lortzeko. Beraz, ahuldade handia ikusten diot. Aldi berean, PSOE edo PSN hemen kezka adieraztea manifestazio hauek gertatzen ari direlako bitxia egiten zait, haiek hemen Nafarroan etengabe eskuinarekin halako argudio antzekoak erabiliz Nafarroako gobernuaren kontra etengabe manifestazioak antolatzen ari denean, ez? Begira, gaurko ekarri dut foru berriarena, dakizuen bezala martxan dago foru berriaren aldaketa, eta azken hamarkadetan ez da aldaketarik hemen egin foru berriaren inguruan, eta ikuste dugu oso garrantzitsua dela azken finean eguneratzea gaur egungo egoerara eta gaur egungo herritarren egoerara. Martxan dago, tramitazioa hasi da, eta orduan gure ustez gure aldaketaren barruan
gertatuko den eta hemen gutxira ikusiko dugun egin ikusiko dugun oso gai garrantzitsua da foru berriarena. Orduan ikuste ekarri behar genuela ona eta guztiok txalotu behar dugula iniziatiba hau eta hemendik gutxira ikusiko dugun errealitate hau. Gaur, otsailaren 12an hasiko da Brusez izeneko epaiketa eta hemendik kezkaz ikusten dugu epaiketa honen hasiera. Simbolizatzen dituelako gauza asko, baina besteak beste nola estatuko hainbat lekutatik nola nahiago duten bide poliziala, bide judiziala jarraitu beste bide politiko batzuk beharrean, jarraitu baino. Eta, kezkaz ikusten dugu hau, gure irudikoz negoziazio eta elkarrizketaren bitartez politikoen artean eta jendarte zibilarekin kontatuz noski konpondu beharko litzatekelako gai hau eta ez bakarrik errepresioaren bidez edo legearen bidez, legea oso modu zorrotzez eta murriztuz interpretatuz. Magazinaren bigarren zatia iritsi da. Alde batetik elkarrizketan ELA sindikatutik Imanol Pascual izango dugu, otsailaren batetik greban daudelako Navarpluma konpainian, greba mugagabean, gero edo oraintxe bertan jarraian jakingo dugu zergatik Imanol Pascualen eskutik. Eta jarraian kolaborazio bat Angel Rekalde izango dugu, Navarralde elkarteko lehendakaria, eta orain martxan dagoen ez hasi delako baizik eta apuntatzeko epea irekita dagoelako, foruen inguruko ikastaroari buruz hitz egingo digu. Segarren edizioa da aurtengoa, orduan aski ezaguna, baina ezagutzen ez baldin baduzue, orain jakingo duzue gehiago. Ez da ekimen bakarra, liburu bat atera dutelako orain. Guazen! Otsailaren batetik Navarpluman greba mugagabean daude. La sindikatuak deitutakoa da eta hori izango da gure mintzagaia oraingo elkarrizketan. Imanol Pascualek kontatuko digu. Arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Zer moduz? Oso ongi primeran. Egoera honen baitan, ez? Bai. Borrokan. Bai, hori da, borrokan. Navarpluma enpresa Arazulin dagoen enpresa bat da, 34 langile dauzkan enpresa, eta oso baldintza prekarioak dauzkaten heinean, langileak antolatzeko autua hartu dute, eta lan baldintza horien duintasuna bermatzeko, greba mugagabean daude otsailaren batetik. Bai. Baldintza txarren artean, soldata gutxinaka murrizten joan dela dago, ez? Hilabetero, baina ez bakarra, gauza gehiago daude, astelehenetik igandera etenik gabe, bai, zuk azaldu. Bai, hor batez ere dauzkate, lan baldintza oso txarrak dira ikuspuntu ezberdinetatik. Batetik soldata ikuspuntutik, hor astelehenetik igandera lan egiten dute, 3 txandetan egiten dute, baita ere gauetan, eta hango langileek kobratzen dituzte hilabetean 1.000 euro eskasa. Hori, astelehenetik igandera eta gauetan baita ere lan egin. Hori batetik, soldaten ikuspuntutik, baina baita ere lan osasunetik, hor hauek egiten dutena da ahateluma eraldatzen dute. Eta hor lan baldintzak, lan osasunaren ikuspuntutik baita ere txarrak dira eta hori ez dizkiete ematen arropa proposa, eta gero baita ere handagoen klima oso klima zaila da langileentzat, zeren oso jarrera autoritaria dago zuzendaritzatik. Eta hor etengabe daude mehatxuak, kamaraz josita dago lan zentroa, eta inkluso hori komunera joateko, hor daude garabaketak eta jefearen mehatxuak, komunera joateko, kontrolatzen diete, egiten duten guztia. Eta hortaz hori langilegia itota daude eta hori eta prest daude borroka hau aurrera emateko. Izan ere, soldata jeitsiera horretan ere presioa sinatzea egin diete langileei edo
Ez, hori da esaten duzuena edo salatzen duzuena, presioaren bidez egin dutela. Bai, hor, 2013, azken hauteskunde sindikalak izan ziren 2013 urtean, hortik ez dira hauteskunde sindikalak egin, eta 2018ko apirilan berriro ere egin ziren hauteskunde sindikalak eta elak 3 ordezkariak atera zituen. Eta hor, enpresa zuzendaritzaren jarrea izan da, hori ordezkarien ez diote errekonozimendu hori egiten, langileen ordezkariei, eta zuzenean individualki langile bakoitzarekin hitz egin nahi du hori, mehatxupean, lan baldintza kaskarrak lortzeko, ez? Eta hori langilei baita ere horren aurrean planto egin dute, eta beraik eskatzen dutena da, hori langilei ordezkaritza hori errekonozimendua, eta hortik negoziaketa serio bat martxan jartzea. Bai, bitartekorik gabe zuzenean negoziaketak egin nahi dituzte langileriarekin. Hori da, bai, hor banakakoan, enpresariek badaki banakakoan irabazteko aukera gehiago dauzkala, eta justo sindikatuak eta langileak nahi dutena da kontrakoa. Hau da, bereik antolatzea, bere ordezkariek onartu eta aukera dituzte, eta hori ahalbidetu nahi dugu. Abisurik gabeko txanden aldaketak ere, bapatekoak ere salatzen dituzue? Bai, hori, aste batetik bestera, aldatzen dizkiete egutegiak, gauez, orduan beraiek, langileek oso ondo kontatzen dute, azkenean, beraien bizi kalitatea erabat baldintzatuta dago, hori ez duten ez lan eguntegirik, egun batetik bestera, txandak aldatu eta jasan ezina. Orduan, esan bezala, greba hasitzen otsailaren batean, mugagabea, eta eskatzen duzuena da hitzarmen bat, propio bat. Hor, gu garrantzia ematen diogu eta batez ere, hori, horrelako greba bat egiterakoan oso garrantzitsua da helburua ondo finkatzea, ez? Eta zentzu horretan, kasu honetan, helburua oso ondo finkatuta dago eta langileek bat egiten dute helburu horrekin, beraiek jarritako helburua da, eta hor eskatzen ari duguna da enpresa hitzarmen bat, eta enpresa hitzarmen horren oinarria izan beharko litzateke Nafarroako ehungintzako hitzarmen sektoriala. Hor, zergatik eskatzen dugu hori, bere garaian, 2013 urtean, azkenengo hauteskunde sindikalak egin zirenean, hor, enpresak ere onartzen zuen erreferentziazko hitzarmena, ehungintzako hitzarmena izan behar zela, ez? Hori horrekin bukatu du enpresariak, eta hori ez onartzeaz aparte, zer egiten du? Lehen erreferentzia hori zen, ehungintzako hitzarmena, eta orain hori ez duen ez onartzen, el estatuto de los trabajadores arte jaisten ari da lan baldintzak. Orduan gu nahi duguna da, argi eta garbi, enpresa hitzarmen bat, erreferentzia horrekin. Orduan, hori eredu bezala hartuta. Bai, hori oinarria eta oinarria esaten dugunean, azkenean ehungintzako hitzarmen sektorialean esartzen diren jardunaldia, soldata, kategoriak, hori izan behar da, pixka bat, zorua, eta hortik aurrera gu nahi duguna da, enpresa hitzarmen formatua bilatzen dugu, zeren azkenengo lan erreformei aurre egiteko, berme gehien eskaintzen dizuen markoa, enpresa hitzarmena da. Hor, erreforma horretik hitzarmen sektorialak zorua ziren, Rajoyk egindako erreforma eta gero zoru hori ez da respetatzen, baizik eta enpresako hitzarmena bauka lehentasuna aplikatzerako orduan. Orduan, zer eskaintzen die benetako bermea Navarplugako langilei, enpresa hitzarmen bat, enpresa hitzarmen bat. Eta esan bezala, ez da ekimen berria, apiriletik hor zaudetelako hori ordezkaritza sindikalaren kontua aipatu duzu? Hor azkenean, hauteskunde sindikalak egin ziren 2018ko apirilan, hor langileak hasieratik antolatu ziren, eta 2018ko urrian greba deialdia egin zuten, 3 egunetako greba deialdia egin zuten. Justo greba egin aurretik, aurreko egunean, akordio batetara iritsi ginen enpresariarekin, greba bertan bera geratzen zen, eta horren truke negoziaketa irekitzen zen. Eta azkenean gertatu da, negoziaketa hori, enpresariak ez dauka inongo borondaterik negoziaketa hori aurrera ematea, hor hilabeteak eman zaizkio enpresariari, borondate hori erakusteko, ez du borondate hori erakutsi, eta hortaz langileek greba mugagabea daude. Hor enpresariek zer esaten dugu enpresariek, esaten dugu eskatzen dugu greba bertan bera ostea, negoziaketa berriro hasteko. Eta guk esaten diguna da, hori ibilbide hori jorratu genuen. Hori 2018ko urrian izan zen. Hor erabaki genuela
greba bertan bera ustea, negoziaketa martxan jartzeko. Orduan orain ez duguna egingo izango da, greba bertan bera utzi bakarrik negoziaketa hasteko. Ez orain langileek oso ondo antolatuta daude, eta nahi dutena da hori enpresa hitzarmena lortzea. Hori, eskaintzaren bat egin dutelako, adibidez, soldataren izozketa 3 urtetarako edo arropa, baina ez du asetzen. Bai, ez du asetzen eta egia esan, plantillak ez dio, ez da benetazko planteamendu bat izan. Ez du asetzen langileek nahi dutena eta ez dauka ez da seriotasunik, izan da hor zer bota dutena, baina ez gaude, negoziaketan momentu honetan ez gaude. Orduan, hori greba mugagabea da, eta izan ere bihar elkarretaratzea izango da, otsailaren 15ean. Bai, bihar egin nahi dugu, hori, greban ja 13 egun dara bate, gaur 14. eguna greba, gaur da 14. eguna greban, eta aukeran nahi dugu, elkarretaratze bat egingo dugu bihar goizeko 12etan Iruñeko Udalplazan, eta hor deialdia egiten dugu, baita ere zabaltzen dugu Iruñeko gizarteari, hor babesa eman alizateko aukera hor dauka, eta hori bihar elkarretaratzea egingo dugu. Bai, salatzen duzuen beste gauza bat da, beraiek egoera ekonomikoa ona dela enpresarena. Bai, hor enpresaren kontuak aztertu ditugu, hor sindikatua dauzkan negoziazio kolektiboko gabinetea enpresa honen kontuak aztertu ditu, eta ondori estatzen du gainera ingo zalantzari gabe, enpresariek ez du gure datuak koloka jartzen, eta hor ondori estatzen dena da, enpresa honen egoera ekonomikoa oso ona da. Urtero irabazten ari dira 1.000 eurotik gora, bai 2016, 2017 eta 2018 hiru azkenengo ejertzioetan 1.000 baino gehiago irabazi dute, hortik egoera ekonomika oso sendo daukate, eta bestetik eta guretzat bereziki mingarria da, zenbat pisu daukan pertsonaleko gastuak enpresaren kontuetan, bai, eta hor ondorio estatzen dena eta insistitzen dute, enpresariak ez du kolokan jartzen gure datuak, eta hor, enpresak irabazten dituen 100 eurotatik, bakarrik 3,5 destinatzen ditu soldatak ordaintzera. Bakarrik 3,5, eta gainera portzentai hori jaitsi egin da. Aurreko urteetan, 2016-2017, 100 eurotik 5 eskaintzen bideratzen zituen soldatak ordaintzera, 100 eurotatik 5, eta azkenengo urtean, 2018 urtean, 100 eurotatik bakarrik 3,5. Ordan hor daukagu, irabaziak dauzkan enpresa batek, eta evidentea da, margena daukala lan baldintzako betzeko, zeren pertsonetako gastuak oso pisu eskasa daukate bere kontuetan. Diru publikoa ere jasotzen dute? Bai, eta honekin ja pizka bat hori maigaineatzen da horrelako konflikto baten ikuspuntu ezberdinak, ez? Daukagu irabaziak dauzkan enpresa batek, soldataren pisua oso eskasa dena, eta gainera diru publikoa jasotzen duen enpresa da Navarpluma. Diru publikoa, gaur da eguna jasotzen ari dituena diru publikoak, ez dira horreko subentzioak, baizik eta gaur egun. Hori nola gauzatzen da, hor badago hitzarmen bat, Sodena eta Nafarroako enpresarien elkarteen artean, bai, eta hitzarmen horren helburua da, hitzarmen horren pean sartzen diren enpresei ahalbidetzea enpresa horien hazkundea, bai? Eta orduan hor, gaur egun 20 enpresa daude programa horren barruan. Programa hori martxan jarri zen 2017ko urrian, eta hor 12 enpresa sartu ziren, eta 2018ko urrian, hau da, orain dela 4 hilabete eskaz, sartu ziren 8 enpresa gehiago hitzarmen horretara. Eta enpresa horren, 8 enpresa horretatik bat Navarpluma da. Hitzarmen hitzarmen honek ahalbidetu nahi duena da, enpresa horien hazkundea, eta hitzarmen hori finantziatuta dago Nafarroako gobernuak da, programa hori finantziazioa jartzen duen eragileak. Orduan, guretzat oso evidentea da, Nafar gobernuak ezin duela permititu horrelako enpresa batek diru publikoa jasotzea eta langilei esplotazio egoera horretan edukitzea. Hori, orduan honek bidea irekitzen du Nafarroko gobernua tartean sartzeko. Bai, guk hori da Nafarroako gobernuari eskatzen dioguna, hor egin genuen bilera bat lan zuzendariarekin, aste honen hasieran egin genuen bilera hori, eta bilera horretara joan ginen orain azaldutakoarekin, ez? Hori
ez da, ez diogu eskatzen bitartekari lana egita, baizik eta benetazko implikazioa exigitzen diogu, eta exigitzen duguna da, guk uste duguna, Nafarroa gobernu honek izan behar duen papera da, lan baldintza horiek hobetzea. Hau da, ez da bitartekari enpresariari konbentzitzean negoziaketa hori irekitzea, ez. Boterea Guk nahi duguna da, eta guk Nafarroa gobernuari eskatzen diguna da, benetazko implikazioa eta lortzea langile honen helburua, delako helburu legitimo eta justo bat, eta nahi duguna da Nafarroa gobernuak horren alde egitea. Orduan, bilera izan zenuten aste honetan? Bai, aste honetan astelehenean izan genuen beraiekin bilera, hori astelehenean izan zen, asteartean Nafarroako parlamentuan ere egon ginen egoera azalduz, eta, bueno, momentu honetan, itxaroan gaude, ea ze berri izango ditugun. Aurreratu daiteke aberasgarria izan da, edo ze... Nik esango nuke, eskertzekoa dela bilera horiek izatean, Nafarroa gobernuen partetik, eskertzekoa eta egia esan da, gutxien ez hori, baina egia da, gainera deitu genien ostegunean eta berela hemen ziguten bilera hori izan da, eta guk hori ondo balortzeaz aparte, guk nahi duguna da, hori gauzatzea, hori emaitzak nahi ditugu, eta horren esperan gaude, baina guk langileek oso argi daukate, hor bide instituzionala bere ibilbidea izango du, baina hor guk uste dugu benetaz garrantzitsua dena da langileek tinko jarraitzea, momentu honetan fabrika honetan Navarpluman badaude produzioan, tailerrean, eta gero baude ofizinetan, momentu honetan grebaren jarraipena tailerretan ehunetik ehunekoa da, oso erabateko jarraitasuna izaten ari du greba, eta guk uste dugu hor konfliktoa, hori oso garrantzitsua, hori ondo... Bai, konpondu arte mantenduko zarete. Bai, mantenduko gara, eta gero hor sindikatuak badauka resistentzia kutsa, hor sindikatuak Euskal Herrian badauzka 100.000 afiliatu gutxo gara bera. Eta afiliatu bakoitzak kuota hilabetero kuota ordaintzen du, eta kuota horren 125 bideratzen da erresistentzia kutsara. Erresistentzia kutsak horri zer egiten du, hor greban dauden grebalariei babes ekonomikora bideratzen da erresistentzia kutsa. Hortaz, langileak gogor daude, badaukate indar hori eta badaukate babesa hori, eta gure apostoa eta konbentzituta gaude irabaziko dugula eta lortuko dugula langile hau lan baldintzak hobetzea. Orduan, deia egiten duzue biharko elkarrea topaketara. Bai, hori da, bai. Hor benetan plantilla prekarioa da, hor gainera enpresaren buruzagiak badauka interes berezia hor esplotazio horretan, gehiengoa plantillaren tailerraren 90% atzerritarrak dira, eta hor nagusiak horrelako eszenatokia bilatu du, konstiente edo bere ustetan errezago izango dela hor esplotazioa horrelako kolektibo batean ematea, eta zentzu horretan justo kontrakoa, langile hauek hori konbentzituta daude eta antolatzeko autoa eta borrokatzeko autoa egin dute, eta bihar ireki dugu aukera Iruñeko gizarteari edo nori parte hartzeko elkarrateratzean goizeko 12 egingo dugula Iruñeko udal plazan. Nik uste dut argi gelditu dela, Imanol. Ez dakit zerbait gehiago... Ez, gure partetik ez. Eskertzea, hori salva telebistari eta tinko jarraituko dugula irabazi arte. Animo. Venga, eskerrik asko. Gero arte. Gaurkoan, Navarraldeko lagunak ditugu gurekin, zehazki Angel Rekalde, elkarteko lehendakaria. Hainbat ekimenetan sartutak daude, izan ere martxan da epea irekita bai dago apuntatzeko foruen inguruko ikastaroaren 6. edizioa, eta orain ere atera berria daukate liburu bat, memorialekuak aztertzen dituenak, ez, Angel? Ongi etorri. Eskerrik asko.
Bai, egia da, orain dela 2 aste edo, inprentatik eman ziguten azken liburu bat, eta egia da, komentatzeko besteik ez. Pasaren urtean egin genuen kongreso bat, gai honen inguruan, memoria lekuak, eta han jorratu genitun gaiak eta ponentziak eta ekarpenak eta hori, orain publikatu ditugu. Oso harro gaude, esan, oso lan polita atera zaigu. Ekarri genuen Kataluniatik, Valentziatik, katedradun bat, gaia azaltzeko, zer diren memoria lekuak, eta gero, kongresoa izan zen, gure memoria toki horiek, azaldu zeintzu diren, bakoitza ze balore, ze mezua daukan, eta hori jorratzeko, Eta orain, hor daukagu kongresoa, hor daukagu liburua ez, aldatek zer diren memoria toki horiek zertarako balio duten, esan nahia transmititzen duten eta bar, eta bigarrenik, Zugarramurdi, Iruña, Amaiur, Orreaga, Euskera, kontzepto oso interesante gure ikuspuntotik, eta oraindik bidea irikitzen, baina liburu oinarri punto bat da. Euskera ondare inmateriala. Bai, ondare inmateriala eta memoria gune inmateriala ere bai. Hori da, hain zuzen, kontzeptua. Ondare inmateriala daukagun moduan, memoria alorrean ere berdin funtzionatzen du. Eta, kontzeptu hori da. Memoria tokiak dira historiaren eszena tokiak, baina eszena toki horiek ez bakarrik fisikoak, batzutan ere, sentimentuak, esan nahiak eta hori transmititzen dira euskararen bitartez. Eta orduan zentu hortan, funtzio berbera betetzen dute. Ez bakarrik, foruak ere inmaterialak dira, eta euskaldunentzat, nafarrentzat foruak dira memoria gune oso garrantzitsua. Kontzeptu horiek. Gertatutakoaren frogagarbiak dira, baina ere simboloetan bihurtzen dira. Jendentzako referentea dira. Eta hor dago bere historia, bere nortasuna, bere kokapena hori da bere herria. Eta nun ikusten da hori? Olako tokitan. Amaiur, hor dago, ez borroka, ez dakizar, ze esan nahia, ze lotura gure iraganarekin, gure estaduarekin, ez? Baina baita ere, toki inmaterial hauetan, ez gauza bera. Eta hor gaude gu, hori da gure historia, gure herria. Hala ere, garaiaren arabera eta nork kontatzen duena, esan nahi aldatu daiteke, ez? Noski irakurketa desberdina da. Hor nolabaiteko gatazka dago baita ere. Horregatik oso importantea da guk gure bertsioa kontatzea. Bestela, beste batzuk kontatuko dute, eta ez onerako. Eta lekuen eta ondare honen zeinketa, ez? Azken finean, horrek kriston garrantzia dauka zentzu baten, ez? Toki hauek balio dute, memoria transmisioa da. Ez baduzu transmititzen, ez bada konserbatzen, desagertzen da, ez da memoria. Transmisiorako toki hauek aparta dira. Kontatzen dute, hor gertatu dena, zu daukazu. Hori adibidez oso garbi jarri zen, orain dela urte batzuk, Braveheart pelikula egin zutenean. Kontatu zuten, hango batalla, hango personaia eta ez dakizan, eta eskoziar guztiak emozionatu ditzen. Konturatu ziren, herri hori beraiek zirela eta hori ez. Hor transmitutu zen historia bat. Eta orduan transmisiorako, memoriarako, guneak dira, zaindu behar dira. Hor transmititzen da gure historia, gure nortasuna. Mito asko sortzen direlako. Mitoak alde batetik, eta deformazioak eta hori ez, baina hor daukazu berrirakurketa bat egiteko aukera. Zeintzu dira gure memoria guneak? Hor daukagu azterketa. Baina hor daukazu tresna bat, gure historia berrikusteko. Bestela, beste batzuk kontatuko dizute, gure memoria guneak, el Cid, edo errege katolikoak, edo olako goza, edo Tolosako nabak, hango batalla, hori direla. Ez. Hori da, gu kontatu nahi dugu gure historia eta gure. Adibidez, Euskaldunentzat, memoria gune importantea da itxasoa. Hor dauzkagu, marinel, apartak, ez? Historian zehar, plano guztietan, bidaiak egiten, deskubrimentuak, baina baita ere, merkatari, korsario, piratak, plano guztietan. Jende asko hor bizi izan delako. Memoria gune bat itxasoa da. Mendia ere, bai. Baserriak, mendia, Auña mendi, beti euskaldunentzat, azken finean gure kultura neurri baten baita ere, Pirenaiko definitzen da baita ere, ez? Guzti hori.
holako gauzak. Komentatu egin genuen elkarrizketaren batetan, ezakit zurekin edo Beñagerrerekin, hori askotan ere herri berean itsasoa, euskal herri batetan itsasoa daukana eta baina baita hori mendialdea eta bar, hizkuntza jerga ezberdinak sortzen zirela, ez bizimodu ezberdinak azkenean. Hori oso kurioso da, adibidez, Bermeon, baina baita ere Getarin eta baina Bermeon kurioso da ze badauzkate hizkera desberdina. Marinelak eta baserritarrak. Ematen du bi herri direla, eta euskeran, hizkeran, hori ikusten da, transmisio desberdina. Azken finean, eta herri berbera da, eta gero nahazu da, familiak eta hori ez. Baina, auzo baten, hola, beste auzoan, bestela. Hori kurioso da. Herri bezala gauza bera, neurri baten kostaldekoak, badaukate bere euskalkiak, bere garapena eta hori, eta barrukoak beste bat. Hori oso kurioso da. Baina hori ikusten da ere, hizkuntzak duen bizimodu bat gordetzeko boterea, ez? Indarra, hori ikusten da. Bizimodua hori isladatzen da. Azken finean tresna da, baina baita ere egokitu behar da, isla, da, oso kurioso. Historia kontatzeko, baita ere. Baina plano berean baita ere ikusi behar ditugu bestelako tokiak ere funtzionatzen dutela adibidez. Toki fisikoek oso, egia da, memoria epikoa. Beste plano baten, memoria industriala, baita ere, memoria guneak oso importante dira. Adibidez, trenbideak, plazaola, tren txiki, eta bar, ez? Baita ere, mehategiak, toki asko dira, eta guzti hori ezagutzea oso importante da. Gure herria zein dan jakiteko eta garatzeko gure nortasuna bultzatzeko. Eta liburuak orduan kongresuaren ponentziak jasotzen ditu? Bai. Da lan baten hasiera. Hor momentuz kontzeptua jarri dugu mahai gainean, memoria lekuak, eta jarri ditugu esan dezagun toki ezagunenak edo topikoenak ez dakit nola esan, ez? Klasiko, erresak, ez? Euskara, itsasoa, Amaiur, Zugarramurdi, horiek. Baina badaude askoz gehiago, eta gero ere konturatu da, eta hori da punto oso interesantea, tokiz tokiko memoria ere desberdina dela, eta memoria guneak baita ere. Lan hau egin daitekela Euskal Herri mailan, Nafarro garai mailan, baina baita ere Iruña mailan, Zangota mailan, Lizarra. Hartzen duzu herri bat, eta hor konturatzen zera, han badaukatela bere memoria propioa, eta bere eliza, bere gaztelu, bere meategi, eta orduan, bakoitzean daukazu kongreso propio bat. Eta hori beraientzako izan behar da, arrotasuna bultzatzeko aukera. Lehen aipatutako Bermeo adibidez hori ikusten dela komunidade ezberdinak, ez Lizarren ere juduak zeuden, mundu bat da bakoitza, ez? Bai, Frankoak, Nafarrak, juduak, hijitoak baita ere, badaude gauza asko ikusteko. Iruñean, hiru burgo ziren, Frankoak, Nafarrak, Navarreriako gerra ere hor dago, guzti hori ikusten da. Eta hiri edo herri bakoitzak ere bere erara eraldatzen da, bai. Hori etengabeko lana da, herri bakoitzak. Beste tokitan hau gu deskubritzen ari, beste tokitan hori lantzen dute aspalditik. Egia esan kontzeptu hau frantsesek jarri zuten martxan eta hasieran jarri zuten modu ranzio batez, nolabait esateagatik, ez? Aspaldiko historia eta ez konturatzen zea, hori etengabe, gaur egun frantsesek daukate Torre Eiffel. Gu ere ikusi behar dugu zeintzu dira gaur egungo tokiak. Osasuna, izan ez daiteke. San Ferminak, ez dakigu, ze puntoraino, txarrerako, onerako, badaukate alde positibat, guzti hori aztertzea oso interesantea da, baina egia da, olako tokiak, aberazten gaituztela, ez? Eta, landu behar direla. Hala ere, orain dela gutxi ere, auzoen eraldaketa salatu egin zen, salatu ez dakit. Aztertu. Bai, gertatzen ari den fenomeno bat delako. Bai. Hor, egia da, joera, orain globalizazioarekin eta olako joerekin, turismo eta bestelakoak, memoria ezabatzea, txikitzea doazela. Gaur egun dena, globalizazioa da homogeneizazioa. Eta olako joerak, hori ez daukazu auzo bat oso polita, eta turismo azten da etortzen, eta ze jartzen da, jatetxeak, turismorako souvenirrak eta olako gauza esatzeko. Hori Donostin ikusten dugu. Hiri bat, erabat despersonalizatuta, eta gainera bertako jendea bizitzeko nola turistaz
betetzen den, bertako jendea jun behar du, eta hori dena bihurtzen da espekulazio gune bat. Hor ere beste gatazka bat daukagu. Behintzat jakin behar dugu, zeholako gatazkak adibidez garatu dira zean, Venezian, Barcelonan, Londresen, toki batzutan ondo daramate, beste batzutan ez hain ondo. Ondorioak txarrerako dira, hori neurtu behar da. Eta batez ere, herri baten nortasuna ezabatzen baduzu negozio egiteko garesti ordaintzen duzu. Gainera, ironikoa turismoa egiten denean delako lekua ezagutzeko ez, baina era berean lekuaren identitatea alde batera uzten da ez dakit. Banalizazio baten sartzen zarelako. Hola, konturatzen zarenean hori negozio dela, dena horretarako jartzen duzu, baina zure harima saltzen duzu hortan. Hoi da, ez, gauza txukun, eta azkenean hiri guztiak berdinak dira. Eta hori ikusten da, hor pixkat ateratzen bazea, hemendik toki bat eratzen, azkenean turisten tokian aurkitzen duzu, hiri berdinak. Dauzkate McDonald's berdinak, kale berdinak, dena txukun berdin. Horretarako ez du merezi bidaiatzea. Liburura bueltatuz, hori zelekuak agertzen dira? Zehazki hemen tokiak esate dizut hasieran gaudela, ez? Baina, Iruña hartu genuen, ze Iruña izan da euskaldunentzako toki oso esanguratsua, eta Iruñako erresuma izan zen bere garaian, eta beti hiriburuzagia izan da. Beste alde batetik baita ere, karlisten memoria hor egon da gure herrian, ez? Eta horretarako, ponente batek esan zuen, ni proposamen bat egingo ez, klasikoa da Montejurra, beste bat izan daiteke Lizarra, eta bezan nik Gebarako Gaztelua. Hori izan zen, lehendaiziko Garlistan gehien iraunzun tokia, ez? Sekulan ez zen konkistatua izan, eta Garlistak egon ziren Bergarako besarka da, baina hilabete bat berandu pasa arte, ez? Eta orduan, beraia alde egin zutenean, ze gerra galduta zegoen, eta paktua martxan eta ez dakiz zer, orduan jun ziren espainolak eta txikitu egin zuten, lehertu egin zuten, ez? Eta hori hartuta, gai hori hartuta, karlisten memoria garatu du, ez? Itxasoa, industriarena baita ere, Navarro Biloslada baita ere, iparraldean Mors por la Patrie monumentuak txarrerako, hor zentzu hortan baita ere memoria politikak ze kalte egin dezaketen edo nola funtzionatzen duten, eta kontu zibiltzeko, eta iparraldean Mors por la Patrie da, monumentu hauek dira, Gerra Mundialaren oroigarriak. Eta erabiltzen dira memoria frantsesa garatzeko. Ez euskaldunena. Guzti hori kontutan hartzeko. Interesgarria, Bai. Aberasgarria izan zen kongresua? Oso berrikuntza izan zen, jende askontzako gu konturatzen ginen, ponenteak ere etortzen zirela bere gaia ezagutzen zutela, adibidez, Amaia Nausia emakumeen gaia Zugarramurdin isladatzen eta hori, eta berak gaia oso garbi ezagutzen zuen, baina ez ikuspuntuetatik, eta bera ikasi zuen, eta ze balore nola funtzionatzen, eta txundituta, eta bera idatzi zuen horri buruz, eta konturatzen zera, horrek ematen diela, leiho bat, berri bat, horren bitartez historia kontatzeko. Eta zentzu hortan pozgarria izan da. Elementu asko daudelako ikusten den moduan. Bai. Ikusten duzu hori ez, eszenatokiren bitartez eta transmisiorako ze tresna potente den ikuspegi hortatik, ez? Eta orduan kontuetzen zera hori osolako gauzak kontatu behar direla, erakutsi behar, transmititu behar direla, ez? Eta, zentzu hortan, tokiak hartu, ematen dizu errelatoaren nolabaiteko soporte potente bat, ez? Solidoa. Paisaia ere izan daiteke... Paisaia da, paisaia euskaldunok badaukagu hemen, mendian, bardeetan, itsasoan, oso toki desberdinak eta oso lotuta gure herriarekin eta gure kulturarekin. Paisaiak egin dira gure lanarekin mendetako populazio horren bitartez, ez? Jendeak egin du, eta orduan hor isladatzen da jende horren, hor daukazu, bardeak, arditaldeak eta holako, trasumantzia eta dena lotuta doala. Hor badago kontakizun bat. Bai, eta zen olako lanak egin dira historian zehar, ez? Bai, hori da. Oso kurioso da, ez? Jun behar da, banan. Hori ez genuen aipatu, aipatu zen, baina ez zen landu. Ez zen proposatu paisaia memoria gune bezala, baina bada.
Adibidez ere, indianoek ekarritako landare tropikalak, ez edo ezakit? Edo indianoak ekarritako dirutza, bere jauregiak egiteko, eta nola transmititzen duten baita ere, eta ze izena jartzen dioten, batzutan ikusten duzu, torri da, eta izena Londres, izena San Malo. Bai. Denak kontatzen du, azken. Bai, oso kuriosa. Eta aipatu dituzu ere foruak... Bai, gai guztien erdian, gu betiko martxan daramagu, eta, bueno, bestelako gauzak egiten ditugu. Bueno, aspalditik daramagu ja urte batzuk, ikastaro hau egiten, ez? Foruen, ezagutza, ikastaro errez baten bitartez, zabaltzen dugu, ematen dugu, ez? Forua gure artean, materia oso sustraituta, gure historian hor egon da, gerrak hor egon dira, gaur egun ere, badago, alde batetik, hemengo komunitatea mantentzen du izena, forala, beste herrialdetan baita ere, Gipuzkoa da, aldundi forala, eta bar, hor dago sustraituta, naiz eta foruen aldetik ja gutxi izan. Hor dago gure historian, hor dago gure instituzioetan, gure memorian, baina ja sistema juridikoan edo instituzionalean gutxi gelditzen da. Apurrak edo, ez hondakinak. Baina, bueno, gaurkoa ezagutzeko eta ulertzeko ezagutu behar da. Hor daude bosekoak eta holako indar ciudadanos eta hori, esaten dutena bere programan, guzti hau ezabatu behar dela eta dena berdin du, eta gu hori defendatzeko jakin behar dugu ze defendatzen dugun, ze memoria eta ze balore daukan guretzat. Eta foruak izan dira beti euskaldunentzat beren hortasunen atal bat, bere ikur bat. Gainera, hori esan duzuna, Nafarroak izenean dauka foru erkidegoa, baina izaera guztiz ezberdina da, hasieran subiranotasuna... Foruak, ikastaroan azaltzen da, nola zentzu polisemikoa, esan nahi asko, historia luzea duelako, ez? Hasieran esan nahi bat zeukan, eta gero eta, evoluzio hortan galtzen junda esan nahi hori, ez? Hasieran foruak dira, euskaldunen herrietan eta ez ezkaten, nolabiteko legeak eta hori. Eta lege horien barnean eskubideak. Hoi da esan nahi eta, jende asko nola bizi izan du hori. Nik eskubidea dauzkat, hori nire eskubidea. Foruak zer dira? Nire eskubidea. Batzutan esan da hori, esaldu da, modu zabar batez edo, esan ez, foruak dira, ez da gizer! Ekigu dena esaldia nolakoa dan, baina azken finean, kriston balorea zeukatelako jendentzako eskubideak. Hor daude ez. Eskubideak ez literalki, eskubidea baino gehiago ziren, arauak. Arau horiek lotuta zeuden jendeen ohiturekin, nola erabakitzen zen, ze akordia zeuden jendeen eta azken binean arau batzuk zeuden jendeen artean, gero erregeak edo sistemak onartzen zituen eta hori bihurtu ziren lege. Horiek dira foruak. Hasieran, holako sistema soberano baten kriston garrantzia da, ze sistema horren oinarrian hor dago, ez? Zertatu da, gero konkistatuak izan garela. Konkistatua izatean, ja soberania edo burujabetasuna hor galtzen da. Baina, kanpoko errege, gaztelakoak eta, esaten zuten, korapiloak ez izateko, konfliktoak onartzen ditugu. Ja ez dauka zentzu bera, azken pina jasartzen zea beste dialektika baten erregetzarekin eta kanpoko agintariekin, baina mendetan zehar hori neurri baten mantendu da, formak eta formulak eta hori. Eta orduan junda esan nahi hori galtzen, horregatik polisemia hori ez, baina azken finean izan dira oraindik gure arauak, gure nortasunarekin lotutako ikur bat, euskaldunentzako izan bere antolamentua, bere gizartearen muina, eta horrekin egin ditugu gerra asko, galdu, eta gaur egun ez da gelditzen. Gelditzen dira, aztarna batzuk, konbenio, konzierto, kupo, hortik datoz. Baina, bere esan nahia galduta. Baina izan zenaren errekonozimendua da. Bai, azken finean, bazekiten tresna horiek funtzionatzen zutela, jendeentzako balorea handia zeukatela, eta utzi, neurri baten, baina,
diskutible, eta, baina egia da, ez bakarri hori, baizik eta hor egon diren instituzio asko oso baloratuak izan dire Euskaldunen artean, Nafarren artean, pase foral, eta la Cámara de Contos, eta olako gauzak hortik datoz. Orduan, zenolako garrantzia dauka gaur egun ikastaro honek? Gai hau ezagutzeko tresna bada. Oso erresa, guk olako gaiak jorratzen ditugunean saiatzen gea lan espezializatuak erresa bihurtzen, bai irakasleak ikasteko eta gero beraik erabiltzeko, bai publiko arrunta ezagutzeko. Edozeinek egin dezakeko ikastaro hau eta asko ikasiko oso modu erresean jarrita dagoelako. Horra azaltzen da zer den forua, zer dira foru orokorrak, zer dira lurralde foruak eta hori, eta modu erresean ulertzen duzu dana, eta lau ataletan, eta hor daukazu tresna garbi bat. Zu jurista baldin bazea, ezagutu gizu. Historialari baldin bazea, gauza bera. Ikaslea baldin bazea, kriston tresna daukazu, gerrak eta historiak eta hemengo nortasuna eta hori ezagutzeko oinarri sendo bat, ez? Nola ulertuko duzu Euskaldunen kultura edo antropologia hori ulertu gabe. Nola ulertuko duzu jurisprudentzia hemengo tradizioak eta hemengo formak ez baditu ezagutzen. Oinarrian hori daukazu. Tresna bat, inun ematen ez dena, por cierto. Eta garrantzia duela leku guztietatik oraindik aipatzen direla Vox hiritarren alderdia eta bar aipatu dituzu, orduan... Bai, oraindik debate hor dago. Hori kuriosoa da, ze azken finean daukagun autogobernu apur hori edo daukaguna nolabaiteko lotura dauka pentsamolde honekin, ez? Eta debate jarraitzen du. Espainian momentu honetan dago prozeso rezentratzaile bat, ez dakit nola esan, eta, karo, guk autogobernu mantendu nahi dugu. Orduan, nola definitzen duzu hori? Denok ulertzeko moduan, foruen kontra gaude. Eta hola esaten digut, eta gu foruen alde gaur egun ez, baina mentalidade eta pensamentu eta sentimentu horrekin bai. Eta, badaude bi joera. Bat, dena berzentralizatzea, eta gure autonomia, gure autogoberno, eta alden neurrian gure burujabetasuna berreskuratzeko edo mantentzeko behintzat. Bi joera horiek, eta erdian debate hau, betiko debatea da. Bai, hori, azkenean alderdien ordezkariak ikusten ditugunean telebistan eta barez, oraingo errealitatearen irakurketa egiteko, importantzia handikoa. Bai, askotan, sartzen geha olako debatitan, zertaz hitz egiten den ondo jakin gabe. Hau da, ulertzeko tresna bat. Jakiteko zertaz ari gehan, ez? Hori gure oinarri izan da, gure oinarri juridikoa, gure gizartearen antolatzeko forma bat, eta gauza asko ulertzen dira horren bitartez. Eta online moduan... Bai, hori konturatu ea, jendea badaukala bere bizi modua gaur egun oso komplikatua, eta etxetik gauza asko egin daitezkela. Online sistema hau oso praktikoa da, oso erresa, etxean jasotzen duzu emailen bitartez klabeak eta hori, gero zu sartzen zea sistema oso erresa da, eta da hori ez, zure izena eta klabea, eta daukazu ikastara zuretzat. Bakarrik, izen ematea, nabarraldekin adostea zure matrikula, eta gero gainera hori egiten duzu, eta gero daukazu nolabaiteko diploma edo esateko, hau egin dut, eta ezagutza hau badaukat. Gazteleraz eta euskeraz? Bietan, bai, euskeraz eta gazteleraz. Martxoan gauzatuko da? Bai, fetxak dira, izena emateko hile honetan, otsailean, lehen bailen, egia esan, baina gu antolatu behar dugulako sistema eta klabeak eta bar, baina ez dago inolako zailtasuna, baina gero lau astetan, hasiko da martxoaren 7 eta maituko da 28. Lau ataletan, lau astetan, hor egongo dira kapituluak, hor egongo dira lezioak eta hori, eta nolabaiteko probak oso horreza dira, gehien bat dira, materia jarraitzeko konturatuko zaite, oso tresna egokia eta erresa da, edozeinentzat. Gainera esan duzu, zuzenduta dagoela, publiko zabal batera. Bai, printzipioz olako gauzak egin ditugu irakaslentzako. Baina ez beraiek ikasteko gauza master bat bezala, baizik eta beraiek tresna izateko, beraiek azaltzeko. Material pedagogikoa izateko, eta orduan konturatuko gea jarri garela publikoaren maila.
Oso garbi dago, oso erresa, oso sintetikoa eta tresna bat bezala. Hori oso modu pedagogikoan azalduta dago. Eta 6. edizioa da urtengoa. Bai, badaramagu eta gainera urtero ondo funtzionatzen du, gainera ikusten duzu jendearen zalantzak eta hori, eta bueno, gero eta argiago guretzat ere oso praktikoa da. Eta arrakastatsua. Bai, arrakastatsua. Guretzat gainera hori poza da, jendea nola jarraitzen duen, nola ikasten duen, eta eskertzen dutela, hori oso interesante da. Bai, eta zuentzat ere ilusioarekin prestatzen duzuela, ez? Bai, gure asmoa da, hau ikusita, igual gauza gehiago egitea, martxan, baina, claro, lan handia ematen du, olako gai bat hartzea, eta jorratzea, bihurtzea, erabilgarria eta ulergarria, eta hori ez, horrek asko eskatzen du. Horregatik egina dagona, guretzat oso praktikoa da, lana egina dago. Baina, gustatuko litzai hori ez, igual tresna berriak, ikastaro berriak jorratzea. Baina, momentuz, hau daukagu. Orduan, orain epea irekita, apuntatzeko? Bai. Webgunean, Navarralderen webgunean, hor dago, lehendabiziko banner baten, oso ikusgai, eta gero, bestela, edozein kasutan, telefono hartu, edo mezu bat, emailen bitartez, baina Navarralde 948 2110 5. Liburuari dagokionez, nola lortu dezakegu? Berdin, guri eskatu, gure dendan dago, erresa da, sartzen zera interneten, behiratzen duzu, memorialekuak Navarralde, eta eramango zaitu. Dendan dago, edozein kasutan, telefonora deitu, eta berdin. Azken finean da guri eskatzea. Gustatuko litzaiguke baita ere, dendetan, liburu dendetan jartzea, baina horre ja sartzen zaitu beste prozedimentutan, baina momentuz gu zabaltzen dugu. Mil esker gaur ere gurekin izanagatik, eta hurrengora arte. Eskerrik asko zueiz, azken finean olako gauzak dira zabaltzeko eta ezagutarazteko ez. Eta kriston aukera ematen diguz, eskerrik asko. Mil esker. Horrela bukatuko dugu gaurko saioa, eskerrik asko Salva Telebista aukeratu izanagatik, eta bihar afera gehiago, bihar arte.